Bai, hau larun bata izango zana, agertu zana, eta astezkenian azaldu zen, justu lehengu zuban etxea, astezken iluntzien, eta bueno, ari esplikatuz, jarraitzen naizi jotela, beha egoera txarrien aurkitze zala, eta susmua aipatu zion aginetan zerbait jarraita ote zaukan. Baina beha garbi jakin gabe, baina susmatze zula handikan zerbait ote zaukan. Orduan hori isatiekin, lehen guzu bare neko egoera estun agertzea, bai, ies indazion, kanpoan zabilen, eta, bueno, launtzeko neko egoera zaila zakan. Sola saldi jeitegue, eta atetzea kanpoa, etorri zen biretikan, bueltatzea dijua, eta ja ilun, bastante iluna, baina urrutira, denguzuek esateu, pare bat personan zea, ziurtatu ezintzula, ziurtatu, baino beretzako bi irudi bazaudela hola urrutia, esateko moun Norbait zegoela. Bazala, norbait bazala. Ikustezula alako bi itzal ikusi zilula. Lama eta iluntzien ni etxeakuan, errani nola bizina izen, hemendikan hartzet, eta guten naiz lehengu zuban itxea, eta justu ordun, hartuta zeon, belardioi, hilda azaldu zen belardioi hartuta zeon zintakin, eta justu birian akan libre, lehengu zubana juteko, orduan lehengu zuban itxea juten naiz, eta aipatze diate, gorpu bat agertu zala belardile hortan. Eta, bueno, hortikan sospetxa, izan zeikela neko garbi, zeon. Baina, bueno, beti esperantza Beste norbait izango dela. norbait izan leikela, eta esperantza horrekin, horrekin bueltatu nintzen etxea, eta ja urrungo goizian, ja abixatu ziaten, gorpuz bat azaldu zala, eta horrena izan zeikela, Joseluna, eta identifikatza joteko, eta Donostiko tanatoioa junginen, Launa, Luis, eta arrestoa eta hirurok. Gorputza handikan atea gendun garaian, ez dakit, ez nula sinistu nahi, ez nintzen kapaz identifikatzeko, garbi izan da. Orduan Luisi komentatu nion, eta arek baiez, eta hortik konfirmatu zen, eriotzan. Aurreago otikane beste batzuk, bazitun batien da bestien debiliak, eta bagenduzkan dato gehiore, eta orduan ikustea momentu batzutan oso ondo kokatzea, nundik noa dabilen, baina beste momentu batzutan oso ondo ezautzitun lekutan galdu itea, eta antzemate jeu etzeola bere zeatan, orduan zerbait bazaukala sartua, zeatik gertatu zen, etxe batian utzi zitula aldatu zitun botak, kanpuan aurkitu zitun bota batzuk, eta bueno, bere karterak eta danak anuz zeitu, eta holako gauza asko gertatu ziren. Gero beste leku batzutan bai argi ikusteala ibiltzeala, baino esatean bezala argi aldik eta ilun aldik Astiosoko nekane txapartegi eta Mikel Egibarre orduan izan duzian justu hau esan nahi dizute Donostin zabilela etxe batea jundata
ondoren nien entzeatzea, baina datuak hartzen hasita, Donostia juntzan etxea han adierazpen batzuk iteitu, eta tarti hortan, hortikan, lehengusuan etxea bitarteko tarti hortan, gertatu zian atxiloketoik baitare. Horre, o tortura bidez, o zea bidez, informazio bat atea zeiken susumua badakau. Hor gelditu zaigun argitu gabeko zea hoi da, ez? Astezkenian han azaldu iluntzian. Eta ostial iluntze arte, lamata goiza, izango zen, lamata iluntze arte, hor biuneko tartia do, osteuna eta ostiala, orduan, biunoitan, nun egon dan, biun garbi daude, hor, ez dala egon du, eta gorputza hor azaldu zala. Bai, eta gelditzean zea ez, agiri gehiago ez izati inundikan, 20 urte pasadia, eta bueno, esatezu, beste zerbait azaldukoa, baina, oso zaila, urteak aurreak unainien geota zailago ikuste deu, eta hortikan argibide gehiago, jo daude, Santa Maria egin zituen deklarazioik, baita ere, itxura ematen zaio baita ere, gerra zikinean zea bazauzkala, datuak nahikoa emateju baita ere, baina argitzeko asmoiken ez daukate beraiek.